Kaixo eta onkixin magazinera bertzegun batez gaur hortzeguna da eta hemen gaude magazinean gaurkoan elkarrizketa aski interesgarri batekin monografiko bat eginen dugu Irulegiko eskuaren kontuarekin izan ere zorte handia dugu eta gaurkoan matxina jestaran Irulegiko indusketaren zuzendariarekin, arduradunarekin egoteko aukera izanen dugu eta bera kontatuko dugu nahiko modu sakonean eta pausatuan zer den Irulegiko eskua eta ze errelebantzia duen nolabait ere guretzat baskoi eta zer solastuko gara eta bertzein bat kontutaz. Eta baita ere, era berean parlamentuan egon gara legebiltzarkideekin galdetzeko ze iritzi edo ze suposatzen duen Irulegiko eskuak. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1963ko azaroaren 24an Jack Rubick Lee Harvard Oswald, John F. Kennedy estatu batuetako lehendakariaren hiltzailea hil zuten. Eta 1964an Donald Johnson estatu batuarrak Lucy aurkitu zuen Addis Abeba, Etiopiatik 149 kilometrotara. 3,2 milioi urteko Australopithecus afarensis bat zen. 1981ko azaroaren 24an Freddie Mercury hil zen Queen taldeko abeslaria, yesari loturiko pneumonia baten ondorioz. Ondoren taldea desegin zen. Eta 2003ko azaroaren 24an Bartzelonan Copito de Nieve hil zen munduko gorila txuri bakarra zen. Aste honetako agenda. Hortzegunean, nola aukeratu jostailu egokia? Gabonetan jostailu egokia aukeratzeko gomendioak, Laban atxaldeko bortz eta erdietan. Kolore laborategia tailerra ingurumen hezkuntza museoan 6etan, Flobin aitaren maletarekin ikuskizuna Xavier Flamarikeren eskutik Atarrabiako kulturretxean 6etan, eta Asisko Urmenetaren Amaiur, Libera State eleberri grafikoaren aurkezpena atxaldeko 7 eta erdietan Biltokin txantrean. Hortziralean, Horma musika elektronikoari buruzko jardunaldien bigarren egunean Iruñeko auditoriumera iritsiko da Kora Noboaren Twitch musikaren esparruan nola erabili izeneko tailerrarekin. Baluarteen 7etan. Katuen kontuak Joseba Sarrionandiaren eta Ines Osinagaren musika eta poesia emanaldia, Binkulu etxean atxaldeko 8etan, Bertso Afaria Sarai Robles eta Iker Gorosterrazu bertsolariekin atxaldeko 8etan Uharteko berdintasun elkartean, Ainarak filmaren estreinaldiak Golem zinemetan, Nafarroko Pirineoetatik Maulera migratzen ziren emakumei buruzko film dokumentala da. Ane Etxegoien du gidari eta Juan San Martin eta Ritxi Lizartza zuzendari. 8etan berriz Gazteluko enparantzan indarkeria matxistaren aurka, justizia feminista lelopean manifestazioa. Eta larun batean kantaldia Xandarineko aizpaketa behi bideko Andere Xurien eskutik. Kondestable Jauregiko patioan doako sarrerarekin goizeko 12etan. Eta Horma zikloaren amaierako jardunaldiari hasiera emateko Nafarroko elektronika eta industria kulturalari buruzko mahai ingurua eginen da 8etan Baluarten. Eta arte laborategiak filmaren tailerra Alexander Calderren eskutik Zibibos Jus Larrotxan 11etan. Baita ere, Alaia Galtzagorria ipuin kontalaria mitoen bidaiarekin egonen da Zibibox San Jorgen 6 eta erdietan. Bademekum ikuskizuna Beriaingo kulturretxean 6etan. Eta Bertso Afaria, Sarai Robles eta Joanes Ilarregi bertsolarien eskutik Sanduzelaiko Pallibi tabernan. Gaueko 9etan izanen da. Eta igandean, Pirritx Porrotx eta Marimototxen urte muga dela eta paiazoak ospakizunetan ibiliko dira hemendik Iruñatik. Ikus ditzagun gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasen mailak denbora ematen du UPNren hautagaia izango den ala ez ziurtatzeko. Alkateak dio ez duela erabakirik hartu, baina iturri judizialek diote ez dela zerrendaburu izango. Esparzak dio mailak nahi duena egiteko eskubidea irabazi duela. Saizek, PSN-koak, ez du baztertzen udal hauteskundeen ostean gobernura itzultzea. Argazkean emakume anonimo bat eta bere indarkeria kasua kontatzen. Asko kostatu zitzaidan nire bikoteak egiten zidan kalteaz jabetzea. Eta bertze berri batean, Nafarroak elkarte bat bultzatu du Kalamu sendagarriaren ikerketan erreferente izateko. Irunberriko Josenea finkan 30
barietate aztertzeko eta barietate horiek zein tokiko laborearen baldintzetara egokitzen diren egiaztatzeko proiektua hartuko da. Diario de Navarran, genero indarkeriagatik, gaztek jarritako salaketak gora egin dute Nafarroan. Biktimen 40%, 29 urte baino gutxiago ditu eta joera horrek gorantz jarraitzen du. Argazkian Espainiako selekzioa ageri da eta izenburuan gol zaparra da Katarren. Espainiak erakustaldia eman du munduko txapelketako estreinaldian. Eta bertze berri batean, gori golzarriren hitzak modu erradikalean borrokatu behar da fatalismoaren aurka. Gara egunkarian, Gorenak hauteskunde plebiszitarioetara bultzatu du Eskozia. Legezko gaiez gain Eskoziako balizko erreferendum baten ondorio politikoak baloratzen dituen ebazpen batekin, Erresuma Batuko Auzitegi Goreneko tribunak ukatu egin zuen Eskoziak legeak egiteko eta beste kontsulta bat deitzeko zuen eskubidea. Argazkian berriz, zenbait musikari, adarrekin eta izenburuan, Usansoloren segregazioarekin bukatzeko batzarreak emandako argi berdea. Berri gehiagotan, Iker Bizkaranguneagaren hitzak ageri dira. Gastu militarra handitzeak klima krisia areagotzen du. Berri egunkarian, Londres baimenik gabe galdeketak egitea galarazi dio Gorenak Eskoziari. Erresuma Batuko Auzitegi Gorenak ebatzi du Eskoziako parlamentuak, ez duela eskumenik erreferendum batera deitzeko legerik onartzeko. SNPek independentziari buruzko galdeketa bihurtu nahi ditu bozak. Argazkian Usansolo udalerri izatear, Bizkaiko batzar nagusiak oniritzi eman diote Usansoloko herri aldeko 113. Udalerri bilakatzeari. Diputazioak eta Galdakaoko udalak aurki biderakotuko dute auzia. Baliteke Espainiak elegitea jartzea hori bai. Berri gehiago, Black Friday, kontsumo merkea txikientzat garesti. Beste berri batean, lan munduko sexu jazarpena ikusteko gaitza da, eta Euskararen legea 40 urteko ibilialdiaren indar eta gabeziak aztertu dituzte berri batean. Eta Euskal Herria Irratian, kalamua ikertzeko Nafarroko elkartea jarri du abian foru gobernuak, landa garapen eta ingurumen departamentuak bultzatu du elkartea, eta laster eratuko dute Nupekin, elikadura katearen berrikuntzarako institutuarekin, Imabekin, Navarra Biomedikekin, Idabekin, Intia eta Nasertik sozietate publikoekin eta Josenea enpresa pribatuarekin. Bertze berri batean Enrique Maiak ez du argitu gai izango den ala ez. Eta azkenik Joseba Arbaiza, Sanduzelaiko bizilagunaren hitzak. Auzo bakarra izan beharrean lau zatitan banatu izateak arazo larriak eragiten ditu. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur hego-mendebaldeko haizea eta euri apur bat, batez ere barnealdean. Goizaldean hodeitza saretuta agertuko da eta goizeko lehen orduak nahiko hotzak izanen dira. Goizak aurrera egin ala hego-mendebaldeko haizeak bultzatutako hodeiekin zerua lainotuta eta euritara joko du. Litekeena da, euria batez ere eguerdi partean eta atxaldeko lehen orduetan egitea eta bereziki barnealdean. Atxaldeak aurrera egin ala, atertuz joango da, baina gauean berriro ere Kantauri isurialdean euritara eginen du. Temperaturak behera eginen du orokorrean. Eta bihar hortziralean, udazken giroak jarraipena izanen du. Haizea ipar-mendebaldetik finkatuko da eta euria eginen du, batez ere goizean eta baliteke, lekuren batean trumoi ekaitzak jotzea. Atxaldetik aitzinera Kantauri isurialdean, zaparra da Kantauri isurialdera, mugatu litezke, batez ere ekialdean botako lituzke eta iluntzerako atertuz joango litzateke. Erran duguna egia zen, etzen gezurra, eta gaurkoan Irulegiko eskuaz solasteko hain zuzen ere, Irulegiko indusketako zuzendaria den Mattin Aiestaranekin egonen gara, batzuek Euskal Indiana Jones deitzen diote, txistea ere agertu da, Mattin Indiana Jones ez izena ere jarri diote batzuk. Bueno, akaso momentu horretan,
Euskal Herriko pertsona maitatuena izango dena. Eta, bueno, horretaz guztia solasteko, hemen dugu plazara handiz, Matxin Aiestaran, atxaldeon Matxin. Atxaldeon, Gorka. Bueno, eskertzen dizugu hemen egotea. Matxin, nola lortu zenuen plastikozko esku hori sartzea han indusketan? Ez da lortzen al, horako gauzik ez da lortzen al, ez? Eraikuntza baten azpian, derrumbe baten azpian deus sartzea, oinik ez dut jakin nuen nola iten behar bada, ez dakit fisikari batek edo erantzungo batzu, arkeologok ez dakigu egiten. Ez da errexo. Matxin, konspirazioekin segituta? Bai. Bortzeun urteurrena Amaiurko konkistarena, egon dire bertzelako kontuak, ere, Tuterako pertsonai famoso baten Bortzeun eriotza, maiatzen dire hauteskundeak, baditugu argazkiak, zu ostatu batean Arnaldo Otegirekin, usain txarra Dario honi, Bilduren eskua dago honen atzean, Matxin. Ikusi nahi nituzke, ez? Igual noizbait, kuriosoa litzake, ez? Arnaldokin ostatu baten egotea, aber nola dan. Momentuz, bakizu Gorka, Elizondon ostatuetan bertze batzuk elkartzen garela. Eta bai, kuriosoa litzake, holako jendeekin ostatuan hartuman bat izatea. Momentuz... Ez da kasua. Bulo bat zen, ez da dia zabaldu, bulo bat zen. Txebelkeria bat, Matxin, kontu seriotara etorriz, Irulegin urteak daramazkizuan indusketa horrekin. Ez dakit, espero izaten alda alako zerbait aurkitzea, ez dakit, arkeologo bezala bentsatzen dut, noiz behinka igual amesten den zerbait da, ez? Alako altxor bat aurkitzea, baina, ez da inondik ere espero, ez? Ez dakit, gainditu du zure espektatibak nola bete? Gainditu du eta jarraitzen du gainditzen. Nik uste honi daudela alako laino batean eta sekulako tsunamia izan da, ez? Aurkikuntza bera egia da ez genuela espero, bai bazeudela zantzuak, ez? Nonbait topatzekotan izan behar zuela, ez? Garai hori eta eremu geografiko hori, baino egia da ez genuela guztiz espero. Eta hori filologoek eta ere ez. Jada pixkate baztertua zuten holako zerbait aurkitzeko itxaropen hori. Eta guk ere gure buruai ere ez diogu ilusio gehiago egiten, ez? Holako kontuak oso ezoikoak dialako, nik uste kasik bakarrak, ez? Eta gehiago zentratzen gara gure eguneroko lanean, eta emaitza errexago, lorgarriago diren emaitzen bila. Bistan da, hau atera da, eta sekulakoa izan da, baina sekulakoa izan da ere, atera ondoreneko epealdi hau, ez? Prentxan nazioartera ere nola jauzi egin duen, eta ze puntutarainoko jartzuna izan duen, puntu bat arte pixkat gaindituta sentitzen gara, ez? Eta nik uste honik aterrizatzeke. Prozesu guzti honetan, Matxin, zeren, honek izan du bere ibilbidea 2008an aurkitu zenuten, ez? Okerrez banago lehenbiziko aldiz, gero, horre egon da zahar berritzen lana, ez? Mantxo egiten dena, gero aurkitu zituzten, nola baiter momentu batean, ez? Izkribu horiek, letra horiek, espero zituztenak, gero sorioneku, zera hori transkribatzea lortu zuten. Ez dakit, ibilbide horretan, noiz duzu sentsazio izan zela, ez dakit, momentu zirraragarriena edo horrantzen nuena, ostras, gehien inpaktatu zizun momentua. Nik uste, halako eskailera baten bezala gandela dena, ez? Lehenik pieza bera aurkitzeak, egunean bertan ilusioa entzigun, nahiz eta gero ez ginun ulertzen, garbitu ez ginunez ez ginakigun esku bat zenik, ez ginakigun idatzita zegonik, beraz, ilusioa egiten du, brontzezko pieza bat, baina zalantzak ere bai, ez? Baditugulako pieza honitz, ongi ulertzen ez ditugunak, eta orduan begiratu beharria paraleloak, bertze tokietan atera direnak, eta saiatu xerkatzen hor ze izaten alden. Kasu honetan, hor ilusio puntu bat, gero bertze ilusio puntu handia, noski, eskua zela eta idatzita zegoela jakitea, baina batez ere oinik urduritasun handi hori, zer jarrikote du hor, eta bertze. Eta filologoekin ere eta errantzakutenean zertzen, eta zertzen testu hori. Hor izan zen ikuste puntu arras altu bat, ilusio handiz bizitakoa, ardura handiz ere bai.
Baina bistan da, ez nengoen bakarrik, izan dut taldearen, ikerketa taldearen laguntza, eta horrek beti nahiz eta ardura momentu hori sentitu hasiera batean, gero egia da behaien laguntza hor sumatu dudala, eta hortan beti lasaitasunez ere aurrera egiteko. Eta bi mugarri aipatuko nituzke, lehena da artikulua egitea, eta hori izan da erronka handi bat, oraindik ere argitaratu ez den artikulua, baina ja aldizkarira bidalita dagoena. Eta lehenik ni burua hortan jarri nuen, eta indarrak ere bai, ikerlariok ere ala jarri genituen, eta hori izan zen lehen mugarria. Eta bigarrena ja izan zen piezaren aurkezpena bera. Bai, orduan izan ditu fase ezberdinak, aipatu duzu urte hortan, eta bai, ez, nolabait fase horiek denak bakoitzak eduki du bere momentu hori. Filologoak ere bai emozionatuta zeuden momentu horretan egin zenutenean bilera horiek, ez dakit nola den zientziaren mundua, bizket hotzagoa den edo ez, sumatzen zenituen haiek ere bai erraten, ostra, hau potentea da. Bai, bistan da, haiek lehen unean ohartu zirela. Egia da ere igual emozionatuko gehiago egin ginela beraiek baino, baina beraiek bata bertzai begiragar jarri zirelako, ezin ginuelako bigarren bilera hortan, bi filologoekin pieza zuzenean ikusten, autopsia bat egiten pieza horri ala deitzen diote, eta bata bertzeari begiratu eta errantziotela, bueno, baina hau topagarria zen, ez, hau bagenekien horrelako zerbait agertu zitekela, ez, eta hau nolabait aipatzen genuen gure lanetan aukera hori, ez, ate hori beti irekita uzten genuen, da, bistan da, ez, atea irekita uzten zenuten, baina pieza falta zen, ez. Eta bai, beraiek ere ilusio handiz, baina zentzu hortan, bai, nik uste, akaso gerora ere, pieza ezagun eta ekarri duen guztionek ekarri duen guztiarekin, behar bada, igual ere urruti ikusten ditutelako, ez, duela urte erdiko momentu horiek eta, baina bai, ilusio haunitz momentu ezberdinetan eta maila ezberdinetan. Irulegiko kokalekua bezalakoak, badire Nafarroan toki gehiagotan, hau da, kokaleku baskoiak badire bat baino gehiago? Bistan da, bai, Irulegi bezalako herrixkak, Javier Armendarizek bere azken tesian 2008an egindako lan horretan, katalogatu zituen 100. Badira herrixka horiek 100, bai Arabako Txankasik bada bat, eta egia da mendialdean utxune gehiago baldin badago ere, pixkanaka ari dela ere gero eta gehiago topatzen bertan mota hontako burdinaroko populatzeak. Beste gauza bada, ze puntutaraino ikertu diren. Hau da, 100 baldin badira topatu direnak, industu direnak, Nafarroa guztian, 10 herrixka inguru edo izango dira. Eta horietatik industu direnak duela guti, hau da, metodologia arkeologiko gaurkotu batekin, eta area zabalean, hau da, ez bakarrik zulo txipi bat estratigrafia begiratzeko, baizik eta ja egiturak bistaratuz, izan etxe bat, kale bat, eta bar, Nafarroan ditugu Alto de la Cruz, Kortesen, badago ere Berbintzana, Berbintzanan Las deitzen den herrixka, La Custodia, nahiz hau beroia den, herrixka jende hauek beroiak ziren, eta ez baskoiak, hoi bianan dago, Irulegi, eta gero Amparo Kastillak bere garaian industu zituen beste bizpahiru. Baina gaur egun lanean jarraitzen dugun aztarnategiak, nagusiki bi horiek dira, La Custodia, bianan, beroien herrixka zena, eta Irulegi, Aranguren mailaran, hemen Iruñerrian, baskoien herrixka. Baina Irulegikoa berezia da, hau da, entzun izan da handik, badakizu kazetari hartzen diten izen horiek, nolabait ere baskoien Vesubio modu bat izaten aldela, hau da, indusketa honek badu bere berezitasuna. Badu bere berezitasuna, erakusten duelako, baditu batez ere 3 berezitasun. Ohikoena da, Burdinaroko herrixka hauek topatzea gainetan, muinoetan, gaur egungo herrietatik nahiko hurbil, baina aldameneko muinotxoetan. Ez dena hain ohikoa da, hain altu
kokatzea. Kasik Irulegi iaia 900 metrotara dago, eta Aranguren baiaran badira bertze herrixka edo bertze populazio batzuk ere nahiko bajuago daudenak, horiek ohikoagoak dira Iruñerrian. Baina Irulegi bezain altu daudenik, bertze herrixka mota bat dela dirudi, lekutzetik bertatik. Hori batetik, bertzetik, Irulegi baduen bertze gauza aipagarri baduela 1200 urteko historia. Irulegi ez da une batean edo 100 edo 200 urtetan eraiki den hiri bat eta gero abandonatu dena, baizik eta herrixka txipi bat izatetik, Brontze Aro erdian, 1200 urte inguruan, hori da Karbono 14ak erakusten diguna, bilakaera bat duela, Kristo aurreko 1200etik, Kristo aurreko 70. hamarkadara arte. Beraz hor bada, 1200-1300 urteko bilakaera bat, populatzean ikusten dena herrixka nola doan garatzen, eta fase ezberdinen arteko ezberdintasunak edo jarraikortasunak ikertzeko sekulakoa da. Eta hori, bada herrixka bat hori baduena, Nafarroan eta paradigmatikoa da Alto de la Cruz Cortesen, baina hori herri beran dago. Eta mendialdean edo Nafarroa erdialdean, eremu Aurre Pirinearrean, Irulegi izan daiteke horren baliokidea. Eta erakutsi dezake joera berdintsua edo mendialdean beste joera batzuk ematen zirela, ez? Beraz, ikerketak badu relevantzi haunitz, batez ere populatzen bilakaera ikertzerako orduan. Eta gero azken berezitasuna da erasoa. Kristo aurreko lehen mende honetan, Irulegiko herrixkak fase hortan, azken burdinaroan, jasaten duen erasoa, eta horrek egiten du nolabait herrixka izoztu garai hortan. Abandonatzen da, eta gelditzen da gerora izoztuta. Claro, eta nik uste dut hau aipatzen duzuna importantea dela, zeren batzutan segurazki ez dugu apreziatzen, zuek badakizu ongi, guzi honen atzean zelan dagoen, hau da ez? Ez da jartzen bezala hor pala batekin, ez? Nire etxeko lorategian zuloak egiten erran nahi dut, badago hor lan ikaragarri bat eta ez da kasualidadea zukaraten zen bezala, ez? Egin dire azterketak, lortu dire diru laguntza, justifikatu delako pentsatzen dut, toki berezia dela eta barrez, eta zentzait importantea hori azaleratzea, zerren onditzetan guk ez dugu ikusten, ez? Ez dugu ikusten zenbat txosten, zenbat ikerketa dauden, alako toki batean, denbora emateak balio duela justifikatzen dutenak, ez? Beraz, alde horretatik zorionak. Solastu gaitezen, Matin, objektuaz berataz, ea objektua zer den, ez? Ez dakit, nik pentsatu dut momentu batean izaten altzela, momentuan, ez dakit, ez? Obrak zeudelako edo stop horietako bat, edo akaso Mari Ezkurrenarena, baina ez dut uste. Hori izenik, zer da objektua, Matin? Zer da esku? Bai, behitu, brontzezko xafla bat, esku formarekin, eta azazkalak ikusten zaizkio, eta badakigu eskuin esku bat dela. Testuaren norabidea eta ikusita, badakigu testua eskua bera, eskuin eskua, beruntz begira zegoela. Eta hiltzatuta zegoela, baduelako zilo bat hor, eskumuturra litzatekeen eremu hortan, eta hiltzatuta zegoela egurrezko zerbaitean. Eta erakusgai zegoela bakarrik alderdi bat, bertzea ez. Beraz, ez dakit agurra eta ganbila, nola diren, baina eskuaren kanpokaldea da erakusgai zegoena, eta nonbait hiltzatuta. Nonbait hori, eskuak berak azpian zuen abe moduko baten aztarnak edo litzateke, ez? Abe bat edo poste bat edo dena halako zerbait. Hori, Irulegiko etxebizitza bezala interpretatzen dugun eraikin baten sarreran, atearen ondoan. Lehen hitz hori zorioneku izan da, eta eskuak ere duen simbologia ikusirik, eta paraleloak begiratuta, noski, esanahiak ezin du asko urrundu elementu apotropaiko bat izatetik. Eta hitz hau ikasi behar izan dugu, apotropaikoa, honek erran nahi du, grekeratik dator, gaizkia urruntzen duen elementu bat. Gaizkia urrundu eta ongia ekarri eta zoriona ekarri, ez?
eta lehen hitzak horixe dio zorioneku. Beraz, hortik joan behar du interpretazioak. Beraz, bai da etxeko sarreran, etxekoendako edo etxera sartzen denarendako zoriona ekartzeko objektu bat. Ez dakit, hau nolabait berehala ikusi zenuten, olako objektu bat zela, nahiko bideratu ikusi zenuten, zeren, karo, lehenu irakurtzen, hasieran zaharberritza egin dutenek, karo, jarri zuten eskua gora, ez, nolabait ere, eta orduan letrak zituzten alderantziz, ez? Eta horrek ematen du zer pentsatu nola guk ikusten dugun hain naturalean, pues horrela da. Baina, klaro, azterketa egiten duzunean, pues, ja simplemente eskua alderantziz jartzeak horrek aldrebesten dizuden, ez? Eta erran nahi dut, zenbat, burutazio edo zenbat hipotesi ezberdin pentsatzen dut izan dituzuela, gero aurkitu arte nolabait ere bere bide xuxenen, ez? Bai, eta paraleloei begira Ebro arrora jo dugu, Huesca, Zaragoza inguru hortara. Mundu indoeuropearrean eskurik ez delako ageri, eta aldiz mundu iberiarrean bai. Eta badaude bi estela, eta horietako bat Teruelen agertua, eta hori bai eskuin eskua da eta bera begira dago. Gainerako elementu guztiek, badago zaldun bat, badago gerlari bat hila, badago putre bat, holako elementu rekurrenteak dira estela iberiarretan. Eta noski, horiek denak ongi orientatuta jarrita, eskua bera begira dago. Eskuin eskua eta bera begira. Zaragozako museoan dagoen Huescan agertutako bigarren estela aldiz, 2007 arte, hau nekazari bati azaldu zitzaion traktoreakin lanean naizela, eta eraman zuten Huescako museora. Eta baditu, uste dut okerrezpanago, lau eskutik goiti baditu. Eta testu bat iberieraz, argiki daguna iberieraz. Eta baditu ere bertze elementu batzuk. Baina ez direnak hain ongi ikertuak izan 2007 arte. Eta afera da, estela hori kolokatuta dagoela alderantziz. Hau da, eskuak museoan nola daude. Eta 2007an ohartu ziren bertze elementuak ikertuta, bazela gerlari bat, bazagoela putre bat, bazeudela olako zenbait bertze elementu, zentzu hartzen zutenak estelari bueltamanta. Eta beraz, berriz ere eskuin eskuak beruntz begira. Orduan, bai, aipatu duzun hori, ez da olako idea peregrino bat, gertatzen diran gauzak dira. Bai, nintzen pentsatzen maikin ze ederra den, ze modutan agertzen den historia bera, ez? Zeren pentsatzen duzu, eta Iruña ondoko baiara bateko, muino batean dagoen, herrixka bateko lurrazpian zegoen, eskin batean agertu den, objektu batean idatzitako hitz batean, hor dago euskararen historia, ez? Eta, emateit zer pentsatu ze xokotan, ez? Derrepente dagoen historia guzia, ez? Eta historia nola agertzen den alako gauza txiketan ze ederra den hori, arkeologoen lana, ez? Nola aurkitzen duzuen historia alako, zentimetro gutxi batzuetan. Matxin, galdera praktiko bat, eskua norena da? Noren jabetzen dago orain? Eskua Nafar gobernuarena da. Berari dagokio eskuaren zaintza eta mantenua, ez? Hori dago gaur egun Kordobiako beraien deposito arkeologikoan, Irulegitik atera eta egun gutietara bertan depositatu izan zen eta ikerketa guztiak bertan egin ditugu. Gerora begira, beraiek ikusiko duten Nafar gobernutik eta norat eramaten alden, eta erakusgai jarri, guk bintzat ala nahi genuke, ez? Eta beraiek ere badirudi horren alde agertu direla. Baskoiak, Matxin, mundu guzia gara super baskoizalea eta baskoietan adituak, zu urteak daramazkizu horiek aztertzen. Nor ziren baskoiak? Zer zen herri hau, herri errama daiteke? Bai, baskoiez guti dakigu, zehazki baskoiez. Hemen bizi ziren Burdinaroko jendeaz, arkeologiatik badakigu, eta erlazionatzen ditugu baskoiekin. Eta erlazionatzen ditugu, ze baskoiez ditugun iturriak direlako kanpotik eginak. Hau da, erromatarrek, eta lehen aldiz Kristo aurreko lehen mende hortan, Irulegi suntsitzen den gerrate hortan, aipatzen dituzte baskoiak. Eta aipatzen dute Sertorio, bere ejertzitoarekin, pasatzen, Kalagurriz eta Grakurrizetik, baskoien lurraldetik
erasotzeko beste hiri bat zena Huarakos, gaur egungo Vianan dagoena. Hori da dagoen aipamenik zaharrena eta hori da dagoen aipamen bakarra Burdinaroko Baskoiaz. Gerora, badira aipamen gehiago eta batez ere erabiltzen dituzten, erromatar historialari horiek erabiltzen dituzten iturriak badirudi zaharragokoak direla, eta aipatzen dituzte Baskoien hiriak, zein diren, zerrendatzen dituzte. Eta gero, bada Estrabonen lan antropologiko bat ere, Iberiar penintsulako herriez eta geografiaz solasten dena, eta ikuspegi imperialista batetik noski deskribitzen ditu herri hauek. Eta mendiko ohikoak diren herri barbaro bat bezala irudikatzen ditu, eta guti gehiago. Hori da pixkat Baskoiez erromatarrek errantzakutena. Gero, gu saiatzen gara arkeologiak horrekin lotzen, noski ez horrekin zuzenen, baizik eta hori behar da landu, behar da filtratu, behar da ulertu ere ze ikuspegitik idatzia izan zen. Baina Irulegiko eskuak ekartzen duena da, barrutik, komunitateak berak, bere buruarendako idatzitako testu bat. Hori da egiazki ere iraultzailea aspektu honetan. Ez da kanpoko inperio batetik egindako ikuspegia, baizik eta bertakoek bertakoendako egindako zerbait, ez komunitatearen ahotsa da. Hori sekulakoa da. Lurperatuta, ondizu urtetan lurperatutako ahotsa. Baina Baskoiak izen hori, haiek haien buruarentzat erabiltzen zutena da, edo nolabait ere erromatarrek eta kanpotik jarritako izen bat da, zuek Baskoiak zarete. Erromatarrek kanpotik jarria. Guk ez dakigu beraien buruari nola deitzen zioten. Badakiguna da, bertako txanpon Baskoiak deitzen zaien estilistikoki eta metrologikoki eta bertze. Bereizten dira, inguruko txamponetatik, eta txanpon Baskoiak deitzen diren horien artean, badagoela bat toponimo gisa Barskunes jartzen duena. Iduri du hortik, erromatarrek hortik hartu zutela, herri honi deitzeko izena, baina momentuz ez dakigu gehiago. Badakiguna da, gerora, herri honek erromatar imperioan sartzen denean, Baskoien toponimoa pasatzen dela eremu administratibo bat definitzera. Erromatar imperioaren barnean, eremu administratibo bat. Ez da kontzeptu etniko bat, ez da kontzeptu linguistiko bat ere, da bihurtzen da Erromaren pean kontzeptu administratibo bat. Erroma erortzen denean, Erdi Aroan berriz ere, Erdi Aro hasieran, Antzinate Berantiarrean, berriz ere bertakoek behaien buruari Baskoiak deitzen hasten dira. Beraz, iduri du, hasiera batean, kanpotik jarri den etnonimo hori, izen hori, gerora, esan nahiz aldatzen doala, eta bai bihurtzen dela komunitate gerora, Antzinate Berantiarrean, Erdi Aroan, bertako komunitateak bere buruari deitzeko izen. Baina Burdinaroan hala deitzen zuten haien buruari, ez dakigu, bai bintzat erromatarren begietara Baskoiak zirela. Baina, hala ere, zuk uste duzu herri horiek, edo herri horrek bazuela nolabait ere identitate bat, edo karo, hau agian dena ja hipotesiak dira eta espekulazioa, baina ez zu bozu susmoa, impresioa, izango zutela nolabait ere herri baten nozioa, gu baten sentsazioa edo halako zerbait, agian partekatzen zituzten ere bai, segurazki sinesmenak edo ez dakit tradizioak eta bar, ze pentsatzen duzu? Bitu, oso afera zaila da hori ikertzea. Eta kontuan eduki behar duguna da, adibidez greziarren kasuan argi dagoen bezala, haien etnizidadea zein den, atenastarrak badute beraien buruarekiko irudi bat, gainera izen bat, eta egitura politiko batzuk, eta badute gu bat, bertze greziarren gandik bereizten dituena, eta horiek dira hiri estatuak, baina gero badute ere halako amankomunean elade deitzen den afera bat, eta da gu greziarra gara, eta bertzeak barbaroak. Gure aldamenean dagoen hiri estatua izan daiteke gure etxaia, baina gure lehengusua da. Behintzat zibilizatua. Zibilizatua da eta ez da barbaroa.
Gero erromatarrei berdina gertatzen zaie greziarrekin, ez? Onartzen dituzte zibilizazio handien liga hortan, naiz eta erromatarrak ez izan, onartzen diete hori, ez? Bueno, guk ere maitin gaur egun halako zerbait egiten dugu, ez? Txuriak garen horiek, nolabait ere, ez? Gara gu bat, Ukrainiako errefuxiatu bezala, eta gainerakoak ja hori da ez dakit zer diren, barbaroak edo. Bai, ez biztan da, gara Euskaldunak, kasuntan Nafarrak, gero bagoaz Europar batasunekoa gara, Occidentekoa gara, Mendebaldekoa gara. Bueno, ulertu behar da ere, garaiko etnizitate horrek izango zituela hainbat alderdi, ez? Hainbat eskala. Eta eskala horietako zein den garrantzitsuena momentu bakoitzean, ez dakigu, behar bada, beraiendako garrantzitsuago zen herriska bera, etnia baino, herria baino. Eta agian herriska bakoitzak autonomoki hartzen zituen bere erabakiak, eta orduan ditugu baskoien zati batzuk erromatar bando batekin eta bertze bat bertzearekin. Ez dakigu. Ez dakigu ere ez pixu zuen ohartzen gara, eta seguraski izanen zuen, ez? Gu hortan eta identitatearen afera hortan, behar bada, adinak izanen zuen garrantzi gehiago, nagusigoak eta gazteak edo helduak, generoak, ja burdinaroan ongi markatuta dagoen afera bada, horri izango zuen ere bere papera, lanbide konkretu bat izateak, klase konkretu bateko izateak, behar bada bazituzten konotazio gehiago herri izatearen horrek baino. Edo etxe batekoa edo familia batekoa, sendi bat, naiz eta bere zentzu zabalean ulertu. Agian gehiago pixatzen zuen horrek ezenez baskoien eremuko jendea izateak. Oso zaila da afera horietara iristea. Gu normalki gaina arkeologoak ez gara sobera komodo sentitzen afera horietan, ze... Inmaterialak nolabait ere diren Bistan da, hortaz da. Gu sendotasun gehiagoekin solasten dugu arkitekturaz eta materialak ditugun hortaz, ekonomiaz, gauza hauetaz, artisautzaz. Zailtasun gehiago ikusten ditugu alderdi hauek ikertzerako orduan, ez? Eta Irulegiko eskuak ere, hori ere eskaintzen digu, ez? Alderdi material hortara iritsi ahal izan garen punturaino, ez? Noski hor, jarriko balu, gu baskoia gara eta hala sentitzen gara eta erromatarrengatik ezberdina gara eta dena, baina ez, badugu hor beraien hizkuntzaren eta beraien sinesmenen lekukotza bat, eta bertze guztia jakin ahal izateko itxaron beharko da, ez? Baina egia da, egoera berdinean daudela Iberiar penintsulako gainerako herriak ere. Ez dago barnetik egindako gogoeta bat idatziz nun badioen gu betoiak gara zeltiberoengandik ezberdinak. Hori arkeologikoki aztertzen zaila da, eta behar bada onartu behar da, ez? Gure humiltasunen behar bada ezinezkoa dela. Iristea hain zehaztapen maila handietara, ez? Greziarren kasuan, erromatarren kasuan idazten zuten eta gainera adierazi. Herri hauen kasuan, ez dakigu. Zantzuak badaude, Akitaniarren kasuan adibidez, badaude Julio Cesarrek kanpotik egiten dienean beraien deskribapena bereizten ditu, Galian belgiarrak, galiarrak eta akitaniarrak. Eta akitaniarrak badio, guztiz hizkuntza ezberdinak, guztiz ohitura ezberdinak, instituzio ezberdinak, eta sekulako antza dutela Pirineoz alde hontara dauden herriekin. Eta gero akitaniarrak beraiek, konkista ondoren ere, nolabait sartzen dituztelako beste barruti administratibo zabalago batean, galierrekin batera, eta elkartzen dira akitaniarrak eta eskatzen diete Erromari, favorez, guk gure barrutik propioa nahi dugu, gure elkargoa nahi dugu, eta deitzen diote noben populania, 9 herri, akitaniar, soilik, Erromatar Inperioan barnean, baina nolabait gerora ere jarraitzen dute gu bat erakusten edo zantzu horiek erakusten. Baskoien kasuan ez dugu olako lekukotzarik. Baskoiak beraz, ez zuten ikurrina erabiltzen, segurazki ere. Ikurren bat akaso erabiliko zuten. Ikurrinarekin hor. Sabinoaren jarraitzaileak. Bueno, erraten genuen,
Irulegiko eskuonek ekartzen duen afera edo zera zoragarrienetako bat dela, solasten dela, izate edo mundu inmaterial horrez, eta hor gainera izan da, gaina relato perfektua, sorioneku agertzen da, hitz hori. Maiten pentsatu ez da bai tokatu zaizula egun hauetan. Baskoiera da hizkuntza hori, aitzin euskera deitzen aldiogun zerbait da? Hau filologoi beraiei galdetu genien, lehenbiziko gauza, Joakin Gorrotxategiri galdetu genion. Hau zer da? Eta ahitu izan dugu, orain asmatu duten hori euskara ez errateagatik, eta bertze. Joakin Gorrotxategi 2013 da proposatu, ezarri eta onartu duen terminoa da baskoiera. Hain justu aintzin euskara deitzen zaiolako bertze bati. Eta proto-euskara ere bai, eta euskara zaharra deitzen zaiolako ere bertze bati, bai. Hau da, paleolitoan hitz egiten altzen euskararen aurrekari balizko horrek badu bere izena. Etxeparek eta Lazarragak 15. mendean, 16. mendean idazten duten horrek badu bere izena ere. Beraz, zerbait berezia behartzen baskoien hizkuntza honetarako, eta hauek baskoiak direnez, errexena hori da, baskoiera. Baskoiera. Kasu honetan, bai aitua dutena, eta hortik erratearena euskararen aitzindaria bai dela, guk kasu eguneko 20% edo ulertzen ahalko genuke noizbait aitu dizut, Maiten, konparazioa nola baitere gaurrengo gaztelaniaren latina dela? Bai, eta nik uste are urrunagokoa. Hain justu, latinak berak eragin ziolako nik uste ikaragarri. Latinak eragin ondoren, bistan da, gero hizkuntza germanikoek eragingo zioten, gero arabierak ere bai, baitugu gaur egun euskaraz azoka, azukatik datorrena, dirua, dirhametik datorrena. Hori dena, behar dugu pentsatu bertze modu batez errango zutela, edo behar bada ez zutela errango, Gero eragingo zieten bertako erromantzeek, Nafar erromantzea, aragoieraren oso antzekoa dena, baina eragingo zion ere okzitanierak. Bertzaldetik, Pirineoen bertzaldetik datorrenak, eta Nafarroa ere kontutan eduki behar dugu, Nafarroa bazuen. Eta beraz hor Bearnesarekin, Gaskoiarekin, ere, sekulako ibilbide bizia izan duela, eta hartu eman handia, gaur egun ere inglesak begira nola eragin dion, Eta beraz, hortaz, zerbait ulertzera iritsi gaitezke, zerbait harrapatuko dugu behar bada, hitzen bat, zorte handiakin. Baina, noski gauza bistan da, ez dira gauza bera. Gero Maiten hor, ez dakit guk ulertzen dugun, ulertzen ez dugunentzat, halako ez ulertu bat gertatu da, gauza delako baskoiera eta gero bertze bat hori zeren bidez idazten den, Orduan, hor dago hizkuntza okeresmago pan-hispanikoa edo deitu zaion horretan, baina, zer da hori nolabait, zein da diferentzia gauza da baskoiera eta bertze bat da zeinutan dagoen idatzia, Hori da, gu gaur egun idatzi genezake hizkuntza, edozein hizkuntza, bertze alfabeto bat erabiliz, Batzuk bereziki prestatuta daude hizkuntza konkretu batzuk idazteko. Eta hori da gertatzen dena kasu honetan. Idazkerak lehen aldiz, Kristo aurreko 700 inguruan edo 7. mendean edo, sartzen dira Iberiar penintsulara eta sartzen dira Iberiarren eta Feniziarren eskutik. Beraiek koloniak dituzte gaur egungo Mediterranear kostan eta bertakoekin merkataritzan aritzen dira. Bertako hauek kasu honetan Iberiarrak dira, eta lehenik horiek dira Iberoak eta Tarteso horiek dira lehenik alfabetizatzen diren herriak. Eta prozesu hori, mendeak aurrera ginela, badoa barneruntzere. Eta hain justu baskoiek hartzen duten idazkera da Iberierarena. Iberierak ipar mendebaldeko Iberieraren dialektoa. Hori dialekto hortako idazkera da hartzen dutena. Hori hartu eta beraien hizkuntzara moldatzen dute. Gauza bera egiten dute garai beretsuan edo zertxo bai lehenago zeltiberiarrek. Hartzen dute idazkera hori, moldatzen dute zertxo bait, haien hizkuntza indo-europearra hitz egin ahal izateko, idatzi ahal izateko, barkatu. Eta baskoiek ere bai. Beraz,
bistan da gauza bada hizkuntza eta beste bada idazketa sistema. Eta honek ematen digu horren informazioa ere. Bertze zalantza handi bat, Matien, karo, denek deitu dugu ala jarri delako lehenbizko hitz horri sorioneku. Baina, bueno, ere ez dakit badakigun jakiterik nola ahoskatzen den. Hau da, izaten zen sorioneku, izaten zen zorioneko, zorioneku, hau da, ez dakigu ez, nola ahoskatuko zen edo bai? Hori ja, filologoi marreko galdera bada, ez? Afera da, Iberieratik, Iberieraz dauden 2000 idazki jaso baldin badira, Zeltiberieraz dauden 200 bat, korpus horiek baldin badaude, eta adibidez bitu Iberiera oraindik ez da deszifratu. 2000 idazkirekin, baskogieraz bat edukita, noski, dena dira galderak, ez? Beraz, ea, gehiago topatzen dian, korpus hori zabaltzen den, eta konparaketak egiteko eta bide gehiago duten filologoek. Matien, ezagita ausartu zaren pentsatzera zer jartzen alduen deszifratu ez diren hitz horietan? Beitu, egia erranen datzut, testu hori irakurtzen hasi nintzen lehen aldian, eta irakurtzen hasi nintzen zaharberritzailearekin, hasi ginen bertzaldera irakurtzen. Beraz, ez dugu idearik ere gai hauen inguruan, ez? Filologoa etorri zen gero eta errantzako naizu, ez, eskoa, bertzaldera da, eta letrakola dira, eta, bale. Aldrebes irakurtzen bai. Beraz, ez dugu ideiarik ere. Orduan, nik beraiek diotena jasotzen dut, eta gero horrekin lan egin eta gure interpretazio historikoetan txertatu. Borti hartu baina iztizu galdetu, baskoiera existitzen zela bagenekien, lehenago, hau baino lehen? Baskoiera existitu zitekeela, ate hori beti irekita uzten zuten. Hau da, eta bestalde existitzen zela ere bai, batez ere gerora, erromatar garaian, aurkitu izan direlako, eta Akitanian bereziki, baina Nafarroan azken hamarkadatan gero eta gehiago azaltzen dira, latin testuen tartean jainko eta pertsonen izenak. Eta pertsona eta jainko izen horiek mundu baskoi indigena bat erakusten digute. Akitanian agertzen direnen oso berdintsua dena. Beraz, beste dialekto bat igual izango zen Akitaniera, ez dakigu, hori ja filologoek eztabaidatu beharko dute. Baina bai bazegoela testigantza bat, gerora erromatar mundura iristen dela, lehengo munduaren irudi borroso bat, jainko eta jende izen horietan hautematen altzena. Ez genuen espero zen beste idazketa sistema batean eta testu oso bat, ez? Baskoieraz. Badakizu guk plebeak eta kazetariek bat ez ere behar ditugu gauzako modu arron papilla batean. Erraten aldugu gu baskoien ondorengoak garela? Baita ere. Ez? Nik uste gaur egun behar bada pisu gehiago dugu garen hontan, esate bateako iraultza frantsesak, askatasunaren kontzeptuan eta hiritartasunaren kontzeptuan, badu gehiago gaur egun gertatu diren horiek, pisu gehiago dute gaur egungo gure identitatean, duela 2000 urteko gauza horiek baino ez. Baina badiogu garrantzitsua da iraganeko gauzak ikertzea, ez bakarrik memoria sortzeko eta ez bakarrik identitateak sortzeko, baizik eta baita iraganetik ikasteko ere. Eta batez ere hortarako da baliagarria gure lana. Iraganean gertatu diren gauzetatik ikasi ahal izateko. Eta hontan, beti erabiltzen dugu halako konparazio bat, ez? Amnesia duen batek sekulako gaitza du, ez? Eta oso dependientea da, oso zaurgarria da. Ez delako oroitzen, egin dituen akatsak errepikatu ditzazkelako etengabe, galduta dagoelako nora ezean, eta gaitz larria da. Eta jendarte bezala ere, amnesiatik askatzeko behar dugu iraganetik ikasi eta
memoria hori bizirik mantendu, ez? Eta nik uste hori dela hain justu historialari eta arkeologok bete behar genuken funtzioa. Azkeneko galdera bat, Matxin, horretan segitzeko, orain egonen da aukera gehiago Irulegin, eta guk ere, bertan parte hartzeko? Bistan da, kazetari moduan ongi etorri izango zara, noski, horka, aitzur batekin ez datzut imaginatzen zuera bixi, behar Kusi beharko zenuen. Behar bada bai. Ni baskoion ondorengoan ez. Ongi. Bueno, lanerako gogoz eta esku bat botatzera datorren edonor, baina ez, nola gelitu den esku bat botatze hori. Ez, beti ongi etorria izango da, bai. Matxin Aiestaran, Matxin Diana Jones ere deitu dutena, induzketa honen zuzendaria urtetan, eta orain nolabait ere zorioneku, txiste hori pentsatut egin diotela ja 50.000 aldiz, beraz zorioneku Matxin, ez dugu aipatu Leire Malkorrak gainera aurkitu zuela, ekipo guztiak beti hola izaten da, guk denek behar ditugu izen pare bat, baina beti holako gauzetan ikerkuntza talde baten ondorioa izaten da, eta gainera diru laguntzak eta sistema oso bat ere atzean dago, beraz guzti horri esketu hartzaio, kasu honetan zehazki Matxin Aiestarani ere bai, egindako lanagatik eta gaur hartutako tarteagatik, Matxin, mila esker. Bai, mila esker zuei. Azken uholdeen ondorioz Arrotxapea auzoko transformazio elektrikoko lurpeko 5 zentro birkokatu behar izan dira, zerbitzua ez eteteko. Udalak eta IDE Redes enpresak hitzarmen bat sinatu dute ekipoak birkokatzeko. Eta lur gaineko kokaleku berri batera igaroko dira. Baitere, Iruñak bere patroia San Saturnino ospatuko du asteartean, erraldoi eta buru hondien konparsekin, hiriko prozesioarekin eta La Pamplonesa 2 kontzerturekin. Lehen aldiz, prozesioaren hasieran, Manuel Turrillasen eta San Saturninorako egun sentia interpretatuko da banda, gaita eta txisturako bertsioan. Horrez gain, Iruñeko udaleko gazteriaren etxeak otaku aisialdi arratsaldea hartuko du larun batean, japoniar kultura, txapelketa, lehiaketa eta guzti ospatzen duena. Nabarmanga elkarteak antolatu du jardunaldia anime, cosplay, kontsola bideo-jokoak, karaokea, hegazkin, jaurtiketa eta trivial otakuarekin. Eta azkeneko berri batean, Iruñak mugikortasun iraunkorren egindako aurrerapenak erakutsi ditu Naitekek bultzatutako jardunaldi batzuetan. Fermin Alonso zinegotziak bidegorrien, kaleak oinezkoentzako bihurtzearen eta mugikortasun elektrikoaren inguruko udal jarduerak nabarmendu ditu. Hauxen dena gaurkoz magazinean, bukatu baino lehen, noski, erran dugun parlamentuko irudi horiekin utziko zaituztegu, legebiltzarkidei galdetu diegulako Irulegiko eskuaren ze iritzi, nola baitere duten, eta bertzerik gabe, bihar, hortzirailean, hemen izanen gaituzu. Nafarroaren historiarako, nik uste dut aurkikuntza handia suposatuko duela, baina nik uste dut goiz dela, jakiteko benetan ze suposatu dezaken, halako aurkikuntza batek guretzat. Nik uste dut orain arkeologoen, filologoen eta espezialista aditu askoren momentua dela, urrengo aste, hilabete edo urteetan suposatzen dut jarraituko dutela informazio garrantzitsua ematen, ez? Momentuz zorioneku horrekin geratzen gara eta zain, ez? Baina, horretaz aparte, nik uste dut aurkikuntza honek ikerketaren edo ikerkuntzaren garrantzia, ez? Azpimarratzen duela, ekartzen digula, eta bai ekarri nahi nuela, bolondrez pila bat egon direla hainbat urtez, hor jarraitzen dutela, uda guztietan hor, sopor batzuk hortan inbertitzen, eta arantza diren garrantzia, eta Arangurengo baierak egin duen apostuaren garrantzia, ez? Nik uste dut erakusten digutela bide bat, ez? Jarraitzeko.
Nik uste dut aldarri oso garrantzitsu bat, hau da historian zehar eta etorkizunera begira hurrengo mendeetan kontutan izango den data eta aurkikuntza izango dela, zuzen ere badaukan garrantzia nik uste dut oso azpimagarria delakoz. Alde batetik, ni nabarmenduko nuke nola lortu dugun hau jakitea eta zuzen ere oso euskalduna oso errotuta, gure gizartean errotuta dagoen eginbide baten bitartez edo egiteko modu baten bitartez, zuzen ere oso lanean egin delakoz, eta horrek ematen dio baita ere nola baiteko gainerako balorea guretzako. Bigarrenik, agerian gelditzen delako hainbat eta hainbat urtetan esandako teoriak bertan bera gelditzen dira, nahi zuzen ere nun erromatarrak aurkitu zutenak hemen bazen alfabetizatuak ez zeuden baskoi batzuk, euskera soilik gero erabiltzen zena bai familian eta bueno, arlo familiarretan hitz egiteko, baina ez zuela euskerak edo entzineko euskal hizkuntzak beharreko alfabetizazio bat eta baita ere nolabaiteko nabarmen kultural bat, eta hori bertan bera, teoria hori bertan bera gelditu da. Eta azkenik oso garrantzitsua da nabarmentzen du nola hemen Euskal Herriaren bihotzean euskera hitz egiten zela. Eta, bueno, historian zehar, bizi izan behar dugu, nola hainbat historiagilek zehatu diren ezaten, euskera arotza dela Nafarrontzat, zehatu diren agerian uzten nola, bueno, naturaltasun batez, Nafarrok eta Euskaldunak gure euskerari uko egin geniola. Eta hori, teoria hori guztia pertamentea gelditzen dira, zuzen ere, agerian dagoelakoz nola, aintzineko euskera alfabetizatuta zegoen gizarte batetan errotuta zegoela, eta nola, alfabetizazio hori eta euskeraren normalizazio edo euskal hizkuntza aintzineko normalizazio hori konkista baten bitartez, bertan bera gelditu dela, eta Irulegik aurkitu duguna, benetan zorionekua da, eta gaia hitza baita ere benezi du azpimarratzea, zeren bazuden hitzazko ateratzen alzirena, baina zorionekua atera da, eta horrek baita ere oso emozioz beteriko sentimenduak sortzen dizkigut euskara maite dugun hori. Bueno, nik uste dut aurkikuntza honek lagundu ahal duela euskara prestigiatzen eta simbolikoki garrantzia daukala. Arlo batzuetan oraindik hori beharrezkoa da, oso beharrezkoa, gehiago hemen Nafarroan, eta alde horretatik lagungarria izanen dela. Dena den horretaz aparte uste dut aldaketak hizkuntza politiketan etorri behar direla herritarron hizkuntza eskubideetatik. Horiek dira errespetatu behar direnak eta zentroan erdigunean jarri behar direnak. Aurkikuntza honek, bueno, gauza kakotxartean euskararen legeak dituen gauza arraro batzuk jarri ditu zentroan, adibidez, Arangurengo baiara duela 11 urte, 12 urte, zegoela kokatuta eremu ez euskaldunean, lege horren arabera. Hombre, esanguratsua da, eta kontradikzio handia. Dena den esaten dudana nire ustez, aldaketak egiteko zentroan jarri behar duguna dira hizkuntza eskubideak. Zeren, bueno, ez dakit, Nafarroako beste zonalde batean euskara ia inoiz hitz egin ez baldin bada, edo demostratuko balitz ere, nik uste dut pertsona horiek eskubidea edukiko luketela berdin euskara ikasteko eta euskaraz atendituak izan alizateko. Orduan, horregatik esaten dut pixkat arriskutsua iruditzen zaidala nahastea bide bateak. Noski lagunduko duela prestigiatzen eta arlo simbolikoan, baina aldi berean politika egiteko eskubideak dira erdigunean egon behar dutenak. Berez ez, hau da, guk uste dugu, zintzotasun osoz, historian gertatutakoa eta hortaz ikasi beharra dagoela, hori jakin beharra dagoela, gura altzorra dela, baina gerikoa da, historian gertatutako gauzek ez dutela etorkizuneko egoerak aldatuko, baina bai, ez zuzen ere, bertan bera usten dute, eta usten du, irulegin aurkitutakoa, hainbat eta hainbatek politikan erabili duten argudioak. Eta argudio horiek lehen esan ditudanak, euskera Nafarrontzat arotsa dela, agerian gelditzen da nola euskera
minorizatuta izandako hizkuntz bat dela, hau da, indarraren bitartez eta inposizioaren bitartez minorizatuta izan den hizkuntz bat dela, eta horrek, argi eta garbi adierazten du oinarrizko eta aintzineko eta bereko Nafarron guztion hizkuntza euskera dela. Eta hemendik aurrera zailtasun gehiago izango dituzten tesi horiek defendatzen dituztenak, ez zuzen ere euskeraren eskubideak murriztu behar direla, zonaldeka jarri behar direla. Ezke gainera oso esanguratsua da non aurkitu den, duela 6 urte Irulegi zona ez euskaldunean kokatuta zegoen euskararen legearen zonifikazio horretan, ez euskaldunean, eta hortan bertan agertu da orain arte lortu du aurkitu den adibiderik esanguratsuena bermatzeko eta adierazteko nola euskera Nafarroa osoan errotuta zegoen. Hortaz, politikaren etorkizunean izango du bere influentzia batez ere argudio politikoetan, baina noski batzuk ez dute hor lehia bertan jarraituko du, bertan, eta egongo gara batzuk euskararen eta Nafarroan hizkuntza eskubideak defendatzen dugunak, eta beste batzuk orain arte hoiei guztiei oztopoa jarri nahiko dizkiotenak, baina argudio gutxiago izango dituzte. Bueno, erraza da, halako gaiak ateratzen direnean politizatzea eta norberak bere eramaten saiatzea. Nik uste dut ekidin behar dugula hori. Alde batetik doala aurkikuntza kulturala eta horrek dakarren guztia, alde batetik joan behar dela, eta bestetik politika edo are gehiago alderdiekerietan sartzen garenean. Hau esan da, dena politika da, eta politika da aurkikuntza handi honi muzin egitea, eta politika da norberak bere ganatzea, hau, orain euskaraldian gaude, eta politika egitea da apropiatzen saiatzea, ekitaldi hori, baina politika egitea ere da bizitzea, existituko ez balitz bezala, edo dinamika potente bat kalean eta instituzioetan egonen ez balitz bezala. Orduan, igual definitu beharko genuke zer den politizatzea hasteko, ez? Bueno, politizatzearen izen hori hainbatetan euskararen inguruan erabilio eginda, aurrera pausoak ez emateko, ez euskara politizatua dagoenez zuen eskubideak urratzen diture, zer da politika? Da, elkarrekin bizi garenon etika eta sortzen ditugun arauak, eta arauen eta horietan euskararen egoera ez dago normalizatuta, eta hortaz sartzen da politika, zuzen ere normalizatzeko gurarekin. Orduan, euskara politizatzearen argudio hori askotan entzun dugu, batez ere, aurrerapausoak ez emateko eta hortan oinarritzeko. Politizatua dagoenez ez ditugu aurrerapausoak emanen ez. Politizatua dago aurrerapausoak ematen ez direlako. Hau esan da, nik uste dut, Irulegiko eskuaren eta zorioneku eta euskararen txat daukan garrantzia, berez aurkikuntza kultural, historiko eta arkeologiko ikaragarria dela, eta arlo horretan mantenduko da, baina ez litzateke arraroa izanen baita ere politikara salto bat ematen zuzen ere agerian uste duelako hainbat urtetan mantendu dituzten tesiak bertan bera gelditzen direlako, eta den esaduan moduan argudio gutxiago izango dute Nafar guztion hizkuntza eskubideak oztopatzen jarraitzeko argudiatze aldera. Bai, gai librean, asteburu honetan edo azken egun hauetan egon den COP27 hitz egin nahi dut. Hor, titularrez gain, titularrek esaten dute, ez dela gauza handirik lortu, nik azpimarratu eta ados nago, titular horiekin orokorrean desesionante izan da, beste behin. Baina bai, lortu dela gauza garrantzitsu on bat, akordio potente bat, eta da, herrialde aberatsek finantzatuko dituztela, herrialde txiroek, aldaketa klimatikoaren ondorioz, pairatzen dituzten, ondorio kalte larri asko, ez? Badago kontsentsu bat, adosmen bat horren inguruan, eta hau berri ona da.
hala eta guztiz ere ez da nahikoa. Funts horrek zenbat diru edukiko duen ez dago zehaztuta, eta oso garrantzitsua da. Baina, bueno, hainbat ekologistek definitu dute akordio hau justizia klimatikoaren inguruan, eta horregatik azpimarratu nahi nuen. Aldi berean, bueno, zer dago akordiorik CO2 isurien inguruan adibidez, hau funtsezkoa da, eta berriro esan dezakegu errengeratu dela ez. Eta gainera, bueno, pues, esaten da, bueno, urtean ez da akordiorik egon, datorren urtean, data hauetan berriro saiatuko gara. Hombre, ez daukagoan beste demorarik hori egiteko. Talde horretatik desesionante izan da, espektatiba baldin bazegoen gauza benetan, bueno, esanguratsua lortuko zela, ez. Baina, bai azpimarratu nahi nuela, pues, hasieran aipatu dudan akordio hori, ez. Herrialde aberatsek finantzatu, bueno, ordainduko dituzte herrialde txiroek jasotzen dituzten kalte larrienak, hori, aldaketaren ondorioz datozenak. Bueno, gai librearen eta gaur gaudenez, gaur amaitzen da emendakin partzialak egiteko orduan, badakizue nola urtez urte onartzen den legerik garrantzitsuena aurrekontuen legea dela, bere sortan kokatzen dira Nafarroko gobernuko eta Nafarroko instituzio politikan eta politikaren hildo nagusiak, hain zuzen ere, hortan errekurtsoak bideratzen badira hainbat politikentzat. Eta bertan, jakina da zein da izan den Euskal Herria Bilduren jarrera. Ez dira guk nahiko genituzken aurrekontuak, baina gure zehaztutako bidean hain zuzen ere zerbitzu publikoak indartze aldera, euskara bultzatze aldera, eta Nafar guztion eskubideak bermatze aldera, hainbat aurrera pausu eman ditugu errekurtsoak ezarriz oso garrantzitsuak diren hainbat partidetan, eta baita ere azpimarratu nola kulturarloan jarri egin dugun Euskal Herria Bildu Nafarroa emendakin bat Aragureneko udaletxearekin akordio batera lortzeko, edo akordio bate izteko, hain zuzen ere Irulegiko jazimendua beharreko oihartzuna izan dezan, eta baita ere Nafar guztio bizitatzeko aukera izateko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.